Kaixo, gaur Grabolo Junior jolasa nola den azalduko dizuegu. 4 urtetik aurrerako jolas bat, 3 eta 5 pertsonen artekoa, 11 minutuko partidak. Guazen ikustea, nolakoak. Kajatxo txukun batean dator, edo zein lekutara eramateko erreza izan da. Instrukzioak eta hainbat karta, animali eta koloretakoak. Karta guzti hauek banatu egingo ditugu mailan inguruan. Vale, jolasa zertan datza? Jolasa behaketa eta erreakzio jolas bat da. Azkar jolasteko jolas bat. Oso erresa da ikasten. Adina esan dizuet gutxi gora bera 4 urtetik aurrerako entzako. Helburua dadoek esaten duten animalia eta kolorea aurkitzea. Guazen probatzea. Adibidez. Beltza, olagarroa. Lehenengo aurkitzen duenak, karta eramango du. Hori da. Berak gordeko du hori, puntu bat izango da bukaeran. Berriro botako genuke, hurrengoak botako luke. Elefante gorria. Orain gontan nik hartu dut lehenengo, beraz, niretzako izango da. Hurrengoak botako luke orain. Arma horia. Berarentzako izango da, karta. Suge txuria. Eta horrela jarraituko genuke denbora guztian jolasten. Joko azkar eta divertigarria da. Gustokoa dut arraur erresak direlako ume txikientzat eta edozein lekura eraman dezakegulako. Beraz, jolasteko haur txikiak erraz jolasteko jolas bat nahi baduzu, Grabolo jolas egokia duzu zuentzat. Jolastu, probatu eta gozatu.